Guk, zizurkilen, joan den urtean, bai, lan pixkat egin genuen bereziki joan den urtean, bi arrazoi ingatik, batetik, aspalditik ari ginelako asmorretan, eta bereziki iaz, noski badakizue, hirurogeita hamabost urte bete ziren frankisten estatu golpearen 36 hartatik. Horrengatik hasi ginen udaletxean oroimen idatzia berreskuratu nahian, baina aldez horretik udaletxearen horretik eta dokumentazioen horretik guk ezautzen genituen eta memoria entzute hortatik ezautzen genituen gerra zibilean hildakoen, afusilatuen, ikerketa txiki horrekin hasi ginen, familiaz familia. Eta horrela konturatu ginen zizurkilen bost fusilatu izan zirela, zizurkile ere txikia konparatu zandoinekin, bost fusilatu izan zirela, kuriosoa gainera, bostak errepublikanoak. Eta bostak gaur egun Elbarren inguru hortako zeak, eremukoak bereziki. Eta orduan familioekin hasi ginen hitz egiten, grabatzen gauzak, haien oroimena berreskuratu nahian, haien bihotzak irekitzen, haien pena gordeak nolabait kanporatean nahian, konturatu ginen, kasi gaizkile batzuek balira bezala gordeta zutela barruan, inorri kontatu gabe zertzen, beraien bilobak zenbaitetan etzekiten, beraien bilobak ere etzekiten, beraien atxon bat fusilatu zutela gerran, lotxagarria baliz bezala. Horrekin zigun impaktorik handiena. Hau da, frankismoak lortu zuela ahaztea. Ez bakarrikan gure aurrekoiek akatzea, hiltzea, asesinatzea, ahaztea. Hori zen guretzat gogorrena egin zitzaiguna. Hasi ginen ikerketa txiki bat egite udaletxean, ikerketa egiten beste zenbailekutan, inguruko jendearekin harremanetan jartzen, bereziki, ba, Xabier Lasa eta hauekin lan, olako lan egin jautenak, eta poliki-poliki osatu genuen dokumentazio bat, gure ustez dokumentazio interesgarria zena, eta hori zabaldu nahi izan genuen, eta herri mailan etxe guztietan, udaletxearen bidez, buzoneatu genuen, alako folieto txiki bat, non adierazten genuen zizurkilen ze gertatu zen urteietan, zein izan ziren ondorio zuzenak, bost afusilatu horien bakoitzaren alako dosier txiki bat, eta gutxienez herria jakin zezan zer gertatu zen orduan ez da. Konturatzen gera, horrek alako impaktu txiki bat izan zuen, zizurkilen, ari hortan antolatu genituen joan den azaroan antolatu genituen bi hitzaldi osagarriak herrian, jende mordoska etorri zen zizurkil izaterako, bi hitzaldi horietan bat izan zen justu oroimen taldea etorri zen, Gotzon Garmendia eta Xabier Lasa, berriro eskertu behar diet. Beste hitzaldi osagarria oso interesantia baita izan zen, Xabier, Jesus, Paco Etxegarriak, Arantzadin izenean, eman ziguna, eta hoi ebiekin, eta folieto hori dala, ez da gizera, giro poli bat sortu da zegoen herrian, eta bukaera izan genuen azaroko lehen igandean, iaz, gogoan izan duzue, uholdeak izan ziren egun hartan bertan. Gaur ere begiratu zeu aldia dugun, ez? Beraz, hor nunbait, hor goiko norbait egitzaia, gustatzen uloko gauzak antolatzea nunbait. Gauza da, egun hortan, alaz ere jende mordoska bildu ginen, zimiterioan egitekoa genuen, kamposantoan egitekoa genuen, eta kamposantu ordez, zizurkiko zimiterioan, frontoi txiki hortan, eliza onduan egin genuen egitaldia, egitaldi oso politik izan zen, han omendu erituen bost familioiek, baina bost familioiek beti ulertuz, bost familioiek omentzen genituela frankismoaren urte horietan guztietan sufrimendua jasan zuten guztien izenean. Hau da, bost horietan islatze genuen sentimentu hori. Egitali bolita, egitali oso bolita, musika taldeak eta izan ziren oso zoragara izan zen, eta pena bakarra izan zen guk zizurkilen kanposantuan propio egine genuen hilarri dotore bat, Patxi Otegi, herriko eskultoreak egin zigun zea bat, hilarri poli bat, eta han pentsatzen genuen egitea ekitaldi hori.
ekitaldi hortako ez baldimadu balio izan, gutxienez balioko du hildako familioien referentzi izatea, zuen oroigarri hori den bezala, hau da, gure bost familioia, justu bostak, ez bostetatik batek bakarrik ez daki ziur bere familia horren gorpuzkinak, ezurrak nun dauden, ez daki inork, horietatik, bost horietatik inork ez daki. Eta gutxienez, izan dira leku bat non biltzeko aukera duten, edo non alako familia horrekiko atxikimendu hori egiteko lekua izan dezaten ez. Eta hori da guztia, bakarrikan ba, eskertu andoindikan jaso genuen laguntza, animatu honek jarraituko du urte askotan, borroko honek jarraituko du, frankismoaren itzalak oraindikan orain jarraitzen du, guri gertatu zaigu zenbait atxonekin itzegin dato batzuk eskuratu, eta oraingo gauzak izaten nahi naiz, iazko datoak, dato batzuk eskuratu, eta handikan bi hiru egunetara atxon horrek deitu etxera, esan zaizun mesedez, nik esan izun hori ezazu esan mesedez. Zeren badakizu bada ez bada ere. Hirurogeita hamabost urte eta gero. Pentsatu, eta ez ezagun ahaztu ez da ere, beste dato asko dauzkagula, 1949an inguruntako udaletxe guztiak izendatu zuten Franco herriko ohorezko alkate. Eta Franco herriko ohorezko alkate izan dugu inguruko herri guztietan, segurazko Andoain barne, edo zizurk hilda baitan danetan, 2000 eta ez da izan bat arte. Hau da, frankesea, alkate Franco izan dugu, ezke pasada da. Zan egin, honekin erren onber dugu, gogoan izan berretu gure aurreko hiek, baina borrokarekin aurre jarretu gertu gula, guzerako, merezi dute.